herri zaintzen eta berri horrek txapel bat ematen dugu, baina txapel horretatik eratorriko dira ekimen asko. Azkenean, elkar zaintzeko ekimenak ugariak eta askotarikoak izan daitezkelako. Eta, momentu honetan, pixkan martxan jarri ditugu hiru ekimenak, hauek dira, batetik merkataritza zaintzailearena, orain ere bai, goazen kalera dinamika, gainera, hau berez ez da ekimen berri bat, aurrez bazeon, pandemiak pixka bat eten zuen, baina orain modu berritu eta osoago baten abiatu dut. Lehen kaskoan bakarrik eskaintzen zen, eta kasu honetan kaskoa zen, Zubieta Agina eta Santuenera iritsia, eta gainera iritsia bertako jubilatu elkarteen bidez, eta bertako hezkuntza komuniaren bidez. Eta horrek ematen dio beste balio erantzi potente bat ekimenari. Guzti honetan ere, esaten genunean zaintza zehar lerro izan behar duela, adibidez lanketa egin delako zaintza ere gure hezkidetza planetan sartzeko. Eta beraz, hezkidetza planetan sartzarekin batera horrekin sustatu nahi duguna da, belaunaldi arteko tasuna, topaketa horiek, belaunaldi arteko topaketak, eta orain arte, egin diren ibilbide osasun, goazen kalerak sustatzen du sartze aktiboa, eta fisikoa, ibilbide osasuntsuak eta bat, baina gainera ibilbide horiek aurrekin batera egiteko aukera eskaintzen dugu goazen kalera ekimen berrikoak. Eta berriro ere hor badago lankidetza oso interesgarri bat, kasu honetan udala, ikastola eta bi eskola txikiak, eta jubilatu elkarteen artekoak. Eta gero erpen guztietan ere erantzi da, gure lanbide hastapenean sukaldaritzan aritzen dienez, gaiek arduratzen dira ere, hamaiketakoa prestatu eta eramatez. Beraz, berriro ere oso elkarlan, eragileen arteko oso elkarlan polita, eta uste maiderriz oso arrakastatxo hasi. Bai, azken gauz guztietan izan da, eta horren inguruan nondiken ez dakit, besteak eta hori egualdia begia esateko ez digula eskola gisa. Osea, que aginekoa oso dut. Bai, aginekoa oso dut. Zaparra. Eta Santuenean izan da, Santuenean kaskotik kanpo egin dira zenak ere bai, mundu puntia zen. Eta hori ikusten da, urrengo kultsora begira ere, jarreko kasu nagoen zara. Ez dakit hemen ere honekin esku horri bat ere kaleratu dugu, eta esku horri horretan, batetik ekimena bera horretzen da, eta gero egutegia. Auto bakoitzean, zer egunetan dagoen aukera, ibilaldi hauek egiteko. Eta azkenik, aipatu duguna, guk nahi goenuke zaintzan xaziri ibili bat izatea, blaitzea ekimen ezberdinak, eta horietako badia festak, esan dugu bezala, gertzen dugu ez dutela dinik izan behar, eta guztiak daukagula, gure egunerokotasun eta monotonia horretatik atera, eta festez gozatzeko aukera eta eskubidea, eta beraz, egitarauak ere erantzun berri hori, eta erantzun berri ere, esan bezala, zaintzalarizatzak ez du esan nahi, festez gozatzeko aukera berriz izunik, eta hor, taldetik lan handi bat inda, jai batzordera bileretara junez, pixka bat, lanketa hor egin behar da, hitz egin behar da, honen inguruan, eta, Beti dago oinarrian lan kooperatiboa, ez da?